...2025ko uda Donostiako Elizbarrutiarentzat garai bizia izan da, non fedea, komunitate bizitza eta misioa modu askotan elkartu diren. Meza ospakizunetatik, hasita eta zerbitzu ekimen txikietaraino, gure tokiko elizak itxaropena bizirik mantendu du. Hilabete beroetan, evangelioa freskotasunez aldarrikatu eta bizi daitekela baieztatuz. Bizitza liturgikoak une aipagarri asko izan ditu. Koruko Ama Birjinaren basilika berriro betezten abuztuaren 15ko bezperan, Ama Birjina omentzeko, gure gotzainan Fernando Prada Jusok zuzendutako meza batekin, eta Donostiako Orfeioaren kantu solemnearekin. Egun batzuk lehenago, abuztuaren batean, Loiolako santutegian, fededunak sutsuki bizi izan zuten San Inazio jaia, erlijio komunitate eta agintari zibilak bildu zituen eukaristi batean. Gazteak izan dira protagonistak uda honetan. Ekainan, 6 eta 12 urte bitarteko 70 haurrek, jatorrizko ezberdinetakoek hiri udalukotan antolatutako hainbat jardueraz gozatzeko aukera izan zuten. Uztailean, 30 laguneko talde batek berako Elizbarrutiko kanpamenduetan parte hartu zuen, non jolasak, txangoak eta katekismo klaseak bat egin zuten adiskidetasun eta fede giro batean. Aste batzuk geroago, 200 gazte Erromara joan ziren bere gotzainarekin gazteen jubileora. Mundu osoko milioi bat mutil neska baino gehiagorekin elkartasun eta konpromesu esperientziak astezin bat partekatuz. Laikoentzako ere bizitza espiritualak bere lekua izan zuen. Loiolako Ignaziotar erretiroari esker, non 32 pertsonek isiltasunari, otoitzari eta berizketari hainbat egun eskaini zizkioten. Eta zerbitzuari dagokionez, adineko pastoraltzako boluntarioek urteko bileran zaharren egoitzetan eta etxe bizitzetan itxaropen seinale izateko konpromesua berretsi zuten. Elizbarrutiaren aurpegi soziala garbi ikusi da. Caritasek Amarako parrokia komunitatearekin batera asilo eskaintzarentzako aldi baterako topagune bat ireki zuen. Entzute zerbitzua, janaria eta espazio seguru bat eskainiz kalean bizi direnei. Era berean, abuztuan zehar, egoera zaurgarrian dauden haurrentzako udalekuak antolatu ziren. Voluntarioen eta tokiko enpresen lankeditzari esker, ume askorentzat uda itxaronpentsuago bat lortu dute. Artzainona katedralean egindako luminiszenz ikuskizun murgilgarriarekin mundu osoko milaka bisitari hurbildu dira, Donostiako tenplura, kultura eta evangelioaren dimentsioa nabarmenduz. Alejandro Labaka misiolari gipuzkoarra gogoratzeko ere une bat hartu nahi dugu, bere bizitzaren eskaintza beatifikaziorako kausara hurbildu baitu. Laburbilduz, uda hau fede partekatuaren, behar gehien dutenen zaintzaren, gazteen pozaren eta kulturirikitasunaren mosaiko bat izan da. Elizaren misioa ez dela inoiz amaitzen gogoratzen digun urtaroa, eta egunero, udako eguzkipean ere, gure herriaren bihotzetan itxaropena ereiteko aukera dela.